Muy guai. A ver, gaur zenbat inditeun, kontatukot. In the Lady in Red, Nut Rocker, Gloria, Down Down, O Pretty Woman, Rockin', Down Down lehenko neon. Zen orduan. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, eta hau behatzi. Hau da azkeneko abestia daukana listan jarrita. Rock and roll. La. Entzuna porque estribillo. Check buddy. Bye. ¡Epa! Esos acordes. Ahora estribillo. Estribillo nahi eta atera ondo. Epa, a ver. Guatzen dute estribilloa porque no me aclaro. Epa, ahora acorde que yo a ver. Vale. Osea, horrito. Lan gaude, vale? Osea, lan dago abestia, orduan blues baten, bat lau bost erabiltzea, vale? Izango diziala, la, re, eta mi. Eta hor sartu do. Horren da. Eta guain. Mi. Eta berriro la, vale. Iteu mi do re. Frio. La. Vale, hau normaliteu.
parte batzuk ez daizkit oso garbi gatu, baina más o menos baita da rock and roll, hartu aizkiot zati horiek ezberdina dianak, baina bestela como canción erresa da, vale? Osea, bluesa kontrolatzen batzu, rock and rolla, bakizue, bat lau, bost, eta betiko quintada, sexta sartzeite hor. Vale? Alternatzen. Mitiko, bai? Balda norbait por ahí. Zagitza ze ordu den, ja, osea... ordu batak, chaval. Buah. Osea, que ya zema demora, hijo. Zente. 3 ordu, kasi. Honekin bukatuko da, ja, hau da azkenekoa listan. Faltako zieten bat, dala California, ez dakit nola izan zuen, California Blue, o ez? Naiz goatzen izan hauen. Ez California Blue ikasi nun. Beste bat zen. Eta da akustikakin da entzune, da hostia, ese tiene movidas, orduan nahi dut hurrengo egunen akustika daukatenen, hoi akustikakin ja ikasi, porque hoi dauka fingerpicking hor patroia, guai da hola, baina, bueno, atera imarkoa. Ahí ba, osoa. Bat. Aramen. Vale. Hor jaiteu mi dorre. Vale, ahora batu jo, no? Estribillo. Lauen astea, bat. Bost. Vale, doble. Vale, uste bakitela. Vale, estribillo nahetin berriro, Lau. Bat. Guain bost doble. Lau doble. She's a travel bro. Hoi da. Eta berriro hasi da. Vale. Más o menos. Bost. Vale. Azutendo. Estribillo. Bost doble. Lau doble. Eta bain bat. Lau. Eta bat. Solo. Entzuna de soloa, lehen ez duten entzun. Vale, hoi aten got. Muy Chuck Berry, vale, horreaino. Osa, soloa Chuck Berry total. Eta gero hor akorde aldaketa horietan berezia gata. Vale, hor da. A ver. Mantxotu ingot, erresa bat atzeko. Piskaren hau jarrikot. Vale, berin guatet.
azkeneko nota jo falta dizkit. A ver. Horako zerbait ditugu, ez? A ver. Ahí va, barkatu. Vale, berriro nengo, Vale, berriro. Marka. Berriro, 100%. Vale, solo guztia jarriko. Solo. Nota bat zaiatuet. Holako zerbait. Eta. Vale, berriro ingote, baina ya está, hortxe dago. Ya está. Mi do re izango da. A ver. Estribillo. 1 5 doble. Lau doble. Bat, lau. Da bat. Epa, hor zu pasa. Vale, bukaera, barkatu. Vale, berriro jau bost, lau, vale, hoi no le pillo, Batenak gehiotan entzun bat abesti hau, oza, egun ezberdinetan, pixka barron sartzeko, porque hau ez neukan entzun da inoiz, oza, gaur arte. Pues, ja bakarri faltako zen, Forever in Blue Jeans, dela temazo bat irutzait, oso guapa, de Neil Diamond, eta baino hoi da akustikakin, da gauza oso guapa uzka. Baina jazta, bestela repertorio guztia, ja aterata gozan, bueno, aterata, entre comillas, oain ikasin bar da, ez, baino bai, ateratzen jo naiz, eta, bueno, 3 egunetan indeu, oza, 3 direktotan ataiteu, ez dakitzen bat abestien, esan, 30 piko. 30 piko, 30 bastantes. 36, ez dakitzen bat izan baian, du jartzen. Ba, aizue, oia, Markoa. Ez dakit norbait gatzean horrek, esan hor jartzeu, jende da hola, baino, no sé, no me afio. Así que, bueno, mi esker benetan gaur erontzeaten hoi. Gusto baten naiz, esan hemen zuekin partekatzen nire egunerokoa, digamos. Ez? Eta, aizue, beste bat arte. Zerbait, bueno, urrengon, si eso, galetuko jazue, o lo que sea. Eta goatu, ja naizela afiliado hoy, así que zuen Amazon Primeko zea hoi, suskripzioa, ba, gustoko balima ez zuen kanala eta hola, ba, asko eskatuko zen suskripzioa hemen ustea. Eta beste gabe, ez baiatzue jarraitu, baita, YouTubeko kanala baita indet, bale? Izen hau gitarra zuzenean AZ, igual izen aldatzea, ez dakit ze izen jarri bendikan, baina bueno,
guaingo zola izen hau, gitarra zuzenean, AZ, de Ander Zubillaga. Eta hor baita ioteitut, direktotan da iteituten bideoak, pixkat zatikatu iteitut abestik eta hola, eta horrea ioteitut. Así que hoxe, gabon denoi, eta mila esker. Beste bat arte. Aio.